Atxaldeon eta eskerrik asko honea etortzeagatik. Gaur Usurbilgo elkargunea izango dugu izpide eta ikusten dezuenez hainbat lagun elkartu geha hemen. Kulturgunea, Aztarrika, Gaztelekoa eta Ziortzako ordezkari bana, Eluiarreko lagunak eta udala. Duela zenbait hilabete aurkeztu zuten Usurbilgo elkargunanen proiektua Aranerreka parkian. Ordurako hainbat hilabetez lanian arituak zian elkarrekin eta aurkezpen hortan esaten zuten gazte, nerabe eta kulturgilentzako gune berri bat behar dutela, espazio fisiko berri bat. Espazio fisiko berri horri buruz jardun dugu azken hilabeteotan 4 eragilekin udaleko ordezkariok eta emandako aurrera pausuen eta hurrengo urratsen berri emateko unea iritsi da. Horretarako baliatuko dugu gaurko hitzordua. Elkarlanak frutxo eman behar badu, Usurbilek aterpe berri bat behar du. Hala aldarrikatu genuen maiatzeko aurkezpenean, eta gure behar horren arrazoiak gogorarazi eta nabarmendu nahi ditugu gaur. Usurbilgo elkargunean proiektua gaztetxe baten beharra aldarrikatzetik dator. Gazteok gure sentituko dugun espazio bat behar dugu herrin, herri mugimendua auspotzeko eta indartzen jarraitzeko. Espazio hori gainera, herriko eragileekin partekatzeko modukoa izan daitekela uste dugu. Izan ere, sinetsita gaude elkarlanean jarduen gazte mugimenduak herrian eragiteko gaitasuna eta grina biderkatzen duela. Horregatik, elkargunea sortzeko ideia aurkeztu genien Usurbilgo kulturguneari eta Ziortza gazte elkarteari, eta baita Gaztelekuko begiralia ere. Iazko aurkezpenean adierazi moduan, 4 eragileon elkarlan horri esker, herriko nerabeen, gazteen eta kulturgileen arteko konexioa irudikatzen hasi gara. Eta sinetsita gaude kultur zein gazte eragilek gune bat partekatzeak herriko ekimen komunitarioak elikatzen lagunduko duela. Usurbilgo kulturguneanen hastapenetik kulturgileok 2021-22 ikasturtean egindako prozesu parte-hartzealdean zuzeneko kultura zutik gozatzeko eta sorkuntzarako espazio baten beharra identifikatu genuen. Ez dugu herrian eskura dauzkagun kultur ekipamendurik bikoiztu nahi. Potxoeneak hitzaldietarako naiz bileretarako espazioa proposa eskaintzen du. Zutegik, liburutegia, erakustaretoa naiz auditoriuma eskaintzen dizkigu. Zumarte edota Araneko entxegu lokalak ere musikaz betetzen ditugu gainezka batzuetan. Dantzarako espazioa daukago kiroldegian eta herri auzoetan ere badira beste hainbat lokal egunerokoan kulturaz betetzen ditugunak, arte plastikoz esaterako. Hori horrela izanik ere, Usurbilgo erdigunean ez daukagu gaur egun zuzeneko kulturaz zutik gozatzeko aretorik. Halaber, sortzaileok ez daukagu espazio partekaturik, sormen proiekturik eraikitzeko edota elkar ezagutzeko. Elkargunearen espazio berri horretan, helburu horiek asebeten nahi lituzke kulturguneak. Espazio hori gainera, herriko gazteekin partekatzea oso aberazgarria dela deritzogu. Euskal kulturaren transmisiorako erreferentziazko gune izan liteke espazio hau. Usurbilen, bertan bilduko bailirateke herriko nerabeak, gazteak, naiz hezitzaileak. Euskal kulturzaleak sortzeko, hezitzaileak ere kultur ekosistemaren baitan kokatzen baititugu kulturgunean. Euskal kulturaren transmisiorako aktore garrantzitsuak zaizkigu. Azken urteetan, Ziortza gazte elkartera gerturatzen den gazteen kopuruak gora egin du. Egun, hilero antolatzen ditugun ekintzetara, gutxi gorabehera 150 gazte inguru gerturatzen dira. Aldiz, ez daukagu hainbeste pertsona elkartzeko espaziorik. Gaur egun, Askatasuna plazako estalpean antolatzen gara. Elkargunean guztiok elkartzeko aukera izango genuke, eta gainera, herriko beste eragileekin batera antola genitzake ekintzak. Elkargunearen espazioak ahalbidetu dezakeen elkarlan horrek herritarren astealde jarduerak naiz jarduera profesionalak herriko egitasmo orokorren baitan koka ditzake. Gaztelekua udalak eskaintzen duen gizarte eta heziketa zerbitzu publikoa da. Bertan 12-17 urte bitarteko nerabeen edo gazteen garapen konstruktiboa eta osasungarria sustatu nahi da, astealdiko gune gisara. Sinetsita gaude garapen hori herriko gainerako eragileekin hartu emanean sustatzea dela aberasgarriena herritarrentzat. Proiektua martxan jartzeko ideia osagarri horiek partekatu ostean, partaidetza prozesu bat egin genuela azaldu genuen. Espazio horren kokapena, banaketa, funtzionamendua edo kudeaketa bezalako gaiak elkarrekin adosteko. Eta horretarako babesa eta laguntza eskatuko genion udalari.